Aquí tú no estás solo porque tú sales al pasillo y puedes ver cualquier vecino que te saluda. La estructura del edificio da para que tú no te sientas solo. Saliendo al balcón, ves al otro, ves a la otra vecina que se sienta en el balcón. Hey, ¿qué tal? ¿Cómo está? Txirikordatik haratago doan proiektua da. Ez du eduki bakarrik udalbarruan hirigintzako esparrutik lana, beste sailetatik ere izan du, proiektuko parte gazteak ere badirelako, eta gero adinekoen kasuan, nagusiki adinekoen gaia askotan kokatzen da gizarte zerbitzuen eremutan, eta sail hoien parte hartze eduki du hirigintzatik haratago bai. Eta horrek ezinbestan ekarri du, oinarrian ere egon behar izan du lankidetza sailen artean. Alde batetik da belaunaldi artekoa eta da komunitarioa. Eta komunitarioa diegunean batez ere txirikordak dituelako bat norberak bere bizitza pribatuarekin aurrera egiteko aukera ematen dio bere etxe bizitza pribatua, baina gero ditu, etxe bizitzak ditu zonalde komunitarioak, ez? Eta zonalde komunitario hauek daude pentsatuak hain zuzen ere, belaunaldi artekoa izango den bizikidetza bat garatu ahal izateko, ez? Etxe bizitzaren egoera ikusita zein den, gazte batek bere kabuz bizitza independiente bat egitea oso zaila duelako dauden prezioen ondorioz edo gazteen prekarietatearen ondorioz, eta beraz helburu horri erantzuten dio, eta beraz hemen ordaintzen diren alokairu baxuak dira ikusita merkatuan nola dagoen, eta beste alde batetik ere gaur egungo gizarteak duen arazo sozial importante bati ere erantzun egin nahi diolako, eta da bakardadearen gaiari ez. Han gaude 19 bizilagun geha, eta daude 16 etxe bizitza. Etxe bizitza batzuk dira 2 gelakoak eta beste batzuk gela batekoak. Hau ez da etxe bizitza proiektu bat soilik, hemen erabaki izan inbertsioak ere akonpainamentuan edo izango zirela, ez? Akonpainamentua zertan, honean bizitzera etorri behar zuten pertsonentzat hau ere berria zen, bai? Gizartearentzat oro har berria dan zerbait da, baina bertara bizitzera etorri behar zutenak ere neurri batean prestatu behar ziren edo ikasi behar zuten proiektu hontako bizikidetzak nora eramango zituen, ez? Orduan, hortzarako hemen egon da akonpainamentu bat adituak diren pertsonen aldetik denbora luzez. Beti esate dugu gaztek akonpainatzen dieula eta laguntzen dieula zarrei, baino alderantziz ere bada. Zeite dugu zarrek obligatzei buena da a bajar un poco el ritmo, eta gaude oain egunerokotasun baten, gure bai, antsiedadia eta estresarekin topea, hauek obligatzei dugu ritmoi jeistea eta gauzak beste perspektiba batik behiratzea. Hemen atzen dakauna da denboraren bankua. Adostasun badakau udalarekin. 8 ordu komunitario sartu behar ditugu hilabetien. Udalak nahi duna da txirikorda komunidade bezala eta pertsona bakoitzak herriari, auzoari eta txirikorda berari karpenak itea. 3 da banatuta. Bat da txirikorda barruan sartzen ditugun orduak edo egiten ditugun lanak, beste bada auzoai begira egiten duguna eta beste bat herriai begira. La convivencia es, o sea, que tú no te sientes solo.